Arratsalde on danoi, 2025ko martxoko 27ko ohiko osoko bilkuriai hasiera emango xau. Gai zerrendan 6 punto. Hasiko gea lehenengoekin, ondorengo akten onespena. Otsaileko 27ko ohiko osoko bilkurako aktia. Zehose hemen esateko? Aktan? Inigo? Aktan? Ez. Bueno, onartuta gelditzen da orduan. Bigarren puntuan, udaleko erabaki eta kudeaketaren berri ematea. Lehenengoan, otsaileko alkate, hirigintza eta jendarteko ebazpenak. Alkate ebazpenetan dakau 51tik 87ra, 37 ebazpen desberdin. Hirigintza alorrekuak 33tik 58ra 56. 56 ez. 16, barkau. Eta jendartekuak 9tik 14ra 6 ebazpen. Ebazpenakin, zehose, Jon, Inigo, aurrengo dugu. Udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintza. Bueno, hemen nik aipatzeko gaur goizian, Jose Maria Altzibar kalian goixan entzuz baserri parian, Gipuzkoako Foru Aldundiko langileak zabiltzela lanetan, gazen tubo orokorra apurtu deue, eta egon da, olako gaz ies bat, o gaz fuga bat. Protokoloa zeitzuan jarri da martxan, eta, nahiko azkar konpondu da. Gu dakigunez behintzat ez da egon hola mosketa larririk, jendia ez da etorri esatea gaza moztu deuenik, eta momentu puntualen bat egongo zantzeoze igual, baina, ez da hola izze berezirikan, o luzeik behintzat egon. Aitor, zuke badakazu, ez da? Bai, atzaldean, bai, batzu berako bai nize. Kirolai lotuta, esan datorren ostiralia martxoak lau, Berdel egunari lotutako zestapuntako Berdel txapelketako finala jokatuko riala Mirueiz pilotalekuan. Garapenai lotuta, Berdel esan bezala, Berdel eguna badator, eta bixarraziko orgea Berdel aipamenakin. Orduan bixar, atzaldian, oiuntzian, atzaldeko zazpiretan, Berdel aipamen eukikeu Zabiel kulturretxian. Berdel aipamena herriratu dudan bezala, Arkugain elkarteari emangozako, eta behin ekintza edo aipamen eman da gero, bertan Zabielen lunch bat emango da. Amendikan, udaletikan, herri osoe gonbidatu, bai aipamenian eta bai lunchian parte hartzia. Berdel eguna edo aztiakin jarraituz, zapatu hontan, arrauntaldiak, Berdel herria eskainiko du moian, egon da zahatak, Berdelik ez dala rapatzen, sustua, Berdelik ez dala egongo, baina, oain atxukalea jutea besterik ez do, ikuste gozen bat embarkazio dozen itxasuan. Orduan, bai, konfirmatuta, Berdela bado, Berdela rapatzen da biltz, orduan, zapatu hontan, atun herriak, azken urtetan bezala, Berdel herria prestatuko du moian. Berdel egunakin edo aztiekin jarraituz, datorren osteunian Berdel maridaje eukikeu Arkugainen, lehen esan bezala ostiralian zestazko finalak, Berdel txapelketanak, eta larun batian, egun handixa, apirila 5, Berdel lazaketa, merkatu txikia, umeentzako jaloazak, eta kontzertuak. Hemendikan urtero esatean bezala, bezkerrak eman bolondrez danai. Buru gabe, hau dana ezin izango zan eineta. Gero beste bi aipamen, obrak dialata, apirilak zazpixan, komenduko obrak hasiko dia Santa Katelinan komenduan. Esan bezala, martxoak 2026ko, obra hauek bukatuten bihar dia. Eta, dakizuenez, azkenian, obra hauek edo berrikuntza hau next diru laguntzak diralata guaz gauzatzea, eta ez dugu baztu behar da next diru laguntza hauetatikan ere datorrela urrengo ekintza. Datorren hastian, hasiko gea argiteritza aldatzen. Kalitatezko argiteritza eta efizientzia hobetzeko. Prozesu honekin hasi ginen noan urte batzuk, bogan jarraitu etxeu,
Guztira, 159 luminari aldatuko hori eta 2 kuadro berri pinikoia. Aurrekontua 100.000 eurokoa da, baina esan, koste hau soportatuko doan diru laguntza bat lortu dela Europatikan. Orduan, udalak, honi lotuta, euro bat ere ez dugu gastatuko. Kuadro honek, esan bezala, 2 kuadro aldatuko horia, 159 luminaria, lehengo kuadruan hartuko dugu San Agustin, San Miguel, Teniente Txurruka, Ibrixa, Zumalabe eta Pinastei, eta bigarren kuadruak Moia Berri, Moia Azar, Burumendi eta Burumendiko tunelak. Honek esateko, nire aldetik. Nire partetik atzaldeon, nanoi. Apirila gainean dakau, berdelegunak inaziko reu, baina horrez aparte apirilean liburuan hilabetiarak hau ere bai, eta hilabete horren barruan dakizuen bezala mikroipun lehiaketian amaiera izaten da. Dauaneko mikroipun lehiaketako lanak entregatzeko epia bukatu da, pilua lan jasoritxugu, eta epaimaixa aztertzen da bile lan ezberdinak, eta irabazliak jakingo ditugu apirilean 10-an, egun hortan Karmele Jaio etorriko da Maitasun Kapitala bere liburua aurkeztea, eta aurkezpenan ondoren banatuko ditugu sarixak. Horrez aparte, liburu hilabete horren barruan, liburutegi izan ere bai, beste hainbat ekintza antolatu dira, tartean, ipuin kontalarixa, zozketak, eta orduan, parte hartzea animatzen dugu hemendik. Arratzalde honetan hoi, nik gobernantza batzordean informatu genuen lenguaztian Gipuzkoako kostaldeko herrixak junto ginela jasangarritasuneko departamentuarekin ondartzen kudeak eta integrala bere gain hartzeko, urtiak dira hau lortu nahian gabiltzala, urtetik urtea eskaria egiten da, eta, ez di joa aurrea, baina, ordundik, aste bete berandu, astelen hontan berriz ere joan ginen, eta bertan, komentatu ziguen, hemendikan aurrea ondarbeltzen eguraldi txarra dagoenean eta temporala daudenean pilatzean zakar guzti horren tratamendua, orain arte udalak ordaintzen zuana, aldundiak ordainduko deula. Horrek zer nahi du esan, pausoka igala, oraindik urrungoz Bizkaiko kudeak eta integral hori lortzeko, sorospen lanak eta guzti hori, baina zerbait lortu dugu, eta zerbait hori, azkenen urtetako zifrak behiratzen ditugu, 50.000 euro inguru izango liazke urtetik urtea aurreztuko genituzkenak hemendikan aurrea. Aurrengo dugu orduan, 3. puntuan, Mutrikuko egaina frontoia kirol udal instalakuntzaren erabilera eta funtzionamenduari buruzko erregalamendua arautzen duen ordenantza. Aitor. Atzaldeon berriz. Ordenantza dana ez dut irakurriko, resumen txiki bat enget. Lehenko da behin zan, egaina martxan dagoenetikan, erabilera egokisa dola, jendia gustora da bilela, eta berta jutia bakarrik esto. Hau esan da, hainizek esan duan bezala, ordenantza bat idatzi da, Mutriko egaina frontoi udal kirol instalakuntzan erabilera eta funtzionamentua buruzko erreglamendua arautzen duen ordenantza. Hemen jungo nahi 4. artikulua, eta 4. artikuluan, ipintzeko azkenian, udal instalakuntza erabiltzeko lehentasunak zeintzu dian. Lehentasuna eta lehena esangora eskola kiroleko jarduerak eta ikastetxeenak. Dagozkien eskola orduetan naiz eskolaz kanpo. Bigarrena, kirol, kultura eta gizarte erakundeen erabilera. Hirugarrena, Mutrikun helbideratuta edo erroldatuta dauden entidade eta pertsonak. Eta laugarrena, Mutriko udalari dagokion baimena eskatu eta lortu duten entitateak. Honek esango dira lehentasunak egainaneko frontoian erabilerari lotuta. Gero, bertako
bea orduak hartzeko edo irizpideak, lehenengo da behin, nahi ginen eman, balentasuna mutrikuko herritxarri. Hau kontutan eukitza, bai, mutrikun erreldatua dozenak, aukeri eukeuke erreserba etxeko 96 ordu lehenuo, eta kanpokuak 24 ordu lehenuo. Tarifa edo kostea, hasiera baten aurreikusitza edo araudi honetan ipintzen duena da, dakauna da, mutrikun erroldatuak, argigabe 5 euroko izangora, eta argixakin 10 eurokoa. Eta kanpokuak 15 euro eta 20 eurokoa. Honekin ere, pixkat, lehentasun ematen dizuna herritxarrai. Eta gero azken izangora, irabazi asmorik gabeko herriko elkarteak, horrek doain eukikeue egainaneko erabilera, eta hori bai, erreserbatzeko ere 96 ordu lehenuo. Honekin, pixkat, nahi duena da, karamelo hori, oan gaur egunien dagoen karamelo hori, eta jendia gozatzen dagoen karamelo hori, bentzak, herritxarrak lehentasun bat eduki dezatela. Ez dakitxe nahi bali madezue komentau zeo ze honi buruz zeo. Ez, bakarkan esan, hasierako proposamena egokitxe iruditzen zakula, instalazio berri bat da, erabilera berri batzukin, eta, denporiak erakutzeko dugu, ibilitzak erakutzeko dugu, formula egokitxena da, edo aldatzen joan behar da, baina, hasiera baten behintzak guri ere egokitxe iruditzen zaku planteamendua, osake, alde. Bai, guk jonek aipatu duan hildoan pentsatzen dugu hori. Badakigu nahiko landu dela, batzordetan, kilo batzordenetan, arudizan nondik nola jo. Eta, eragile ezberdin asko dakago herrixan bertan, hor jasotzen den bezala. Eta espero dugu alden eta eragileen gehien beharrak azaitzeko aina espazio edo denbora aurkitzea. Instalazio honek azkenean inbertzio handia izan da, eta alden eta probetzu gehien ateratzea merezi deu. Hori denborak erakutzeko du, jonek aipatuen bezala, moldagarria dela suposatzen dugu, araudi hau. Eta lehentasunetaz aparte, erabilpen librea bai, bermatzeko gai izatea espero dugu. Hau da, lehen estaldura gabe zagoan momentuan erabiltzen zen bezala, une batzuk bai, bermatu ahal izatea. Behar guztien barruan, bestela ados. Bale, bosketa pasauko geha orduan. Gaina frontoiko erabilera eta funtzionamenduari buruzko erregalamendua arautzen duen ordenantzaren aldeko bozkak. Hau batez onartuta. Hurrengo puntua joango geha. Mutrikuko udalerrian dauden jabari publiko hidraulikoan diren ibai, ibilgu eta ertzetan elkarlanean aritzeko Uraren Euskal Agentziaren eta Mutrikuko udalaren arteko lankidetza protokoloa. Bale. Zerrek eraman gaitxu pixkate protokolo hau plenoa ekartzea. Udalak baditxu eskumen batzuk ibai ingurutan eragiten deuenak, baina ur agentziak ere baditxu beriak. Orduan, herrixan ez zehose arazon batekin aurkitzen baldin bagea, ur agentziakin harramanetan jarri bihar izaten gea, ekintza hori aurrea eraman alizateko eta batzuetan asko mantxotzen da dana. Baimenak ezkau bihar dia, baimenak etortzen dia denbora eharra pasau eta gero, zehose aldau bihar baldin bada berriz ere baimena ezkau bihar da, berriz erantzuna jaso orduko denboria pasatzen da, eta oantxe momentuan irigintza zaian ibili dia arazo batekin, eta konpontzeko bidia topau naixan izan da, horixe, oantxe esan detena, oso luzia. Orduan, ur agentziatikan esan ziguten, udaletxetan badakela lankidetza protokolo bat martxan, eta horrek etxen doana da pixkat mekanismo dana erreztu. Orduan, hortako ekarri deu plenoa, onartzeko, egoki ikusten baldin bada behintzat. Protokolo honen helburua da, Uraren Euskal Agentzia ura, eta Mutrikuko udaleko elkarlana erraztia,
eta elkarrekin ekintza plan bat adostia. Bi erakundien artean, mutrikundo zen jabari publiko hidraulikoko ibai, ibilgu eta ertzetan egin beharreko lanak eraginkorrauak izateko, o azkarro etxeko behintzat. Protokolo hontan jasotzen dian lanako aktuazioak ibai ertzetako landarerian kaltiak ekiditzeko eta ibai ekosistema eta bere biodibertsitatea babesteko izango dira. Adostutako ekintza plan bat egingo da, asteko erakunde bakoitzak bere ekintza plana egingo deu, beti ere kontutan hartuta erakunde bakoitzak bere ardurak ditxula. Ur agentzianak gehien bat birgaitze, kontserbazio eta zaintza lanak dira, eta udalanak hondakinak kentzia, udaleko azpiegituretan ahalmen hidraulikoa mantentzia eta inguruko segurtasuna arriskuan jar dezaketen landareria zaintzia eta mantentzia bestiak beste. Plangintza hontan ere, boluntaisuakin egingo dian lanak eta sensibilizazio ekintzak ere sartuko dira. Bi erakundien arteko bilerak egingo dira, ekintza planari ekarpenak eitzeko, ekintza garrantzitsuenei lehentasuna emateko, eta lan zehatzetan elkarlana sustatzeko eta jarduera edo ekintza danakin egutegi bat edo kronograma bat adostuko da. Lankidetza protokolo honen jarraipena etxeko jarraipen batzorde bat egingo da, ur agentziako bikide ongo dira, batzorde hortan eta udaleko beste bi. Eta biharra dauan bakoitzian elkartuko da jarraipen batzorde hori edo gitxienez urtean behin. Eta sinatzen danetikan 4 urteko iraupena eukiko dugu, hitzarmen edo protokolo honek. Dokumentua badakazue, desente luzio da, baina pixkat laburtu dut. Ez dakit zeo zen. Ez, mi joerrekari dagokionez, nik uste danok zaingo zela, aber behingo saneamentua etxen dan, hori hondikan ematen dugu, beste pixka tardatuko dela. Errealitate bi urte horretik, baina bitxartian ere, badoz, zer eginak, zer hobetu aldia bado, eta inguru horre garbitxasuna, eta mantenimentu bat behar dugu, askotan igual ez dana bihar bezala eraman. Eta, badakigu osotorrenien artean ere badozela, kezkak, uholdiak diala, edo ez dakiz zer dela, pilatzen da sedimentazioa, zikina, eta, garbiketa lan horrek etxeko badare behintzat, lan errastan baldin badeu, gure aldeko botu behintzat bai. Alkateak azaldu du protokolo honen funtza eta handonik norakoak modu laburtuan, baina nahiko ondo zehazten duela. Zeintzu dira zen helburuak. Aipatu da hasieran, tramiteak agilizateko modu bat izan da dela, eta izango da, dudarik gabe, protokola sinazten da momentuan. Gure ikuspuntutik garrantzia handiago daka azaldu dian ekintza planak. Ekintza planak eta non hor zehaztuko den, alkatesak azaldu duen bezala, ze administratuen edo ze administrazio da jentzi egingo duen non eta zer. Eta horre konpartitu eta adostuko da, dagokion bileretan eta jarraipen zerbitzuan. Guk usten dugu, protokolo honek erabilgarri izan daitekela, erreka honi, Mijoako errekai, etorkizun oparoago bat bilatzeko, edo bilatzen saiatzeko, deno jabetzen gara zenolako egoera dakaun tamalez erreka hau, saneamendua dela, oina aizpatu da, enpresak diazela, kaudala bea ze arazo daukan, segun ze sasoitan, eta, guk aipatu genuen, honi buruz egon ginen azkeneko batzordean, hirigintza batzordean, aipatu genuen, zelan udala honek daka bere enkargauta maindala aspaldi, 2007an, bi lan egin zian, Mijoa eta Artzain-Errekan berreskurapenari buruzkoak eta Saturaran hondartza berreskuratzeko proposamenak eginaz. Eta, uste dugu ganorazko dokumentua diala, eta honek lagundu dezakete, irizpide batzuk, urteroko ekintza planen inguruko irizpide batzuk, finkatzeko, eta, nola baiteko norabide bat ipintzeko, elkarlan honi, ur agentzian eta udalan elkarlan honi. Denoa dakion bezala, ibaiak edo errekak, ez dira kanalak, dira ekosistema batzuk, eta hor oso ondo jasotzen da baita ere protokoloan bertan,
eta ekosistema hauek osasuntzu mantentzeko gai izaten bagea, hor dakagu tresna bat, aldaketa klimatikoen ondorioak nolabait pairatu eta ekiditzeko. Bai uholdeak diala eta bai lehorteak diala. Hortan uste dugu zientziari nahiko kasuen behar dugula eta oino aipatu da adibidez, erreka garbitan kontua, hor ikusmira ezberdina daude zen nolako garbiteketak dia eraginkorren efektu honek aldaketa klimatikoen efektuak pairatzeko. Beraz, gure adostasuna, protokolo honi espero dugu eraginkorra izatea. Oso ondo. Uraren Euskal Agentziaren eta Mutrikuko Udalaren arteko lankidetza protokoloaren aldeko bozkak. Aho batez, hau ere. Da bosgarren puntua pasauko gea. 2025 ekitaldirako ordenantza fiskalen bigarren aldaketa. Hau ere, segundutxo bat, hau ere bihar batetikan etorri da. Jesus. Udalantzian, lanian gabiltzenean, konturatzen gea gauza batzuk igual ez tozela egokixen, eta hobetze aldea, konturaudia behian, kontu hartzaietzan eta dirubilketako langileen artean konturatu dira gure ordenantza fiskaletan jasotzen ditun punto batzuk ez diela igual egokixenak, berez ondo doz. Baina alditzugu hobetu, nahasmen gitxio sortzeko, gehien bat herritxarren artean sortzen doan nahastia ebitatzeko. 3 aldaketa proposatzen dira. Lehenengo bixak elkarrekin lotuta doz, eta kaso bixetan dira familia ugarixak, obarixak jasotzeko bihardan dokumentazioa aurkezteko epiakin doz lotuta bixak. Oain artekoa, oan dakaun bezala jartzen dugu urtarrien batetikan martxoan 31 arteko epia dakela dokumentazio dana aurkezteko, obari horrek aplikatzeko, baina pixka bero jartzen dugu obarixe aplikatuko dela urrengo urtean. Eta klaro, horrek nahasmena sortzen dugu, beraino, igual ez geha aiatzen irakurtzeakoan, eta dokumentazioa aurkezten duguenean pentsatzen dugu urte berdinean aplikatuko zakuela. Horrek zekartzen dugu, beuren erreklamazioak, beuren denboria galtzia, demengo langileak ere reklamazio horredana kudeatzia. Ez daka zentzua hundirik, orduan egin deuna da, epia aldatu, eta epia pasatuko da aurreko urtea, iraiaren batetik azaruan 30 eta aplikatuko da urrengo urtean. Ez dakit ondo azaldu nahien, adibidez. Aurten 2025an aurkezten deuenak, oan dagoen bezala, urtarrien batetikan, martxoan 31 bitxartian, jasoko dugu 2026an. Eta orduan ordoz nahasmenak. Baina hau aldatzen deunean, engo deuna da, aurten iraietikan azaroa eskatu eta 26irako aplikatuko zakue. Orduan, ebitatuko dira rollo txar asko eta alperrikako kudeaketa asko. Eta gero, horrek bixak dira, ondasunik ezeinen gaineko zergakin lotuta eta trakzio mekaniko duen ibilgailuen gaineko zergakin lotuta, bixako barixak. Eta 3. aldaketia da, akatz matematiko bat, horre musika eskolako kuotetan, musika mintzaireko kuota, zauan 24 euro eta 78 zentimo, eta etzakan aplikatuta aurtengo igoeria, eta gelditzen da 26 euro eta 6 zentimotan. Hortxe di aldaketak. Ez dakitxo, zeo zeba dakazuen. Ez. Bozketa pasauko ge orduan. 2025ko ekitaldirako ordenantza fiskalen bigarren aldaketaren aldeko bozkak. Hau batez. Da 6. puntua, erregu galderak. Maitxikan, zehoze? Bai. Ez, bakarrikan galdetu ia Askiako eremuen inguruan movimentuik ondan, o azkenok hilete ondan? Ez, gure aldetik behintzat ez, ez. Ez? Bai, markatu, 28 minututan amaitxu dugu gaurko osoko bilkura, eta apirilaren bukaeran ikusiko gea berriz hemen. Ordura arte ondo izan.